Kaixo, arratsalde on guztioi, ongi etorri Elhuyar solasaldien bosgarren atalera. Eskerrik asko etortzeagatik, bai hemen zaudetenok, eta bai streaming bidez bestaldetik jarraitzen ari zaretenoi, eskerrik asko. Gaurko gaia da adimen artifiziala hizkuntzan nola eman ikuspegi soziala. Eta horri buruz hitz egiteko bi aditu ditugu gaurkoan hemen, bi Xabier. Alde batean, Xabier Saralegi Urizar daukagu, eta bestaldean, ezagutzen duzue gehienok, Xabier Arregi Iparragirre. Bakoitzari 15 bat minutuko hitzalditxo bat egiteko eskatuko diet, eta ondoren, solasaldiari ekingo diogu, bale? Gogoratu nahi dizuet, hitzaldiaren amaieran galderak egiteko tarte bat irekiko dugula, bai hemen zaudetenokin, baita streaming bidez jarraitzen ari zaretenokin ere, chat bidez egin ditzakezue galderak. Hasteko, parte hartzaileak hobeto ezagutzeko, aurkezpentxo bat egingo dizuet. Hasteko mila esker, gonbidapena onartzeagatik eta solasaldian parte hartzeagatik bioi, Arregi eta Saralegi. Biak dira puntako adituak, ikerlariak, eta ziur nago oso kontu interesgarriak izango dituztela guri kontatzeko. Xabier Arregirekin hasiko naiz. Xabier Arregi Iparragirre, informatikan doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta Udako Euskal Unibertsitateko kidea da. IXA taldeko, E H U-ko IXA ikerketa taldeko sortzailetako bat da, 1980ko hamarkadan. Eta geroztik hizkuntzaren prozesamentua automatikoan dihardu ikertzen eta euskararen azpiegitura teknologikoa garatzen. Hainbat proiektutan hartu du parte eta artikulu zientifiko ugari ditu argitaratuta. Gaur egun, E H U-ko IXA ikerketa taldeko koordinatzailea da eta Hitz zentroko kidea. Eta, bi erakundeak hizkuntza teknologiekin lanean dihardute. Bestalde batetik, Xabier Saralegi Urizar daukagu, informatikan ingeniaria eta doktorea baita, hizkuntza teknologien alorrean. Eta gaur egun, Elhuyarren dihardu lanean, zehazki adimen artifiziala testuan, arloko arduraduna da. Ibilbidea luzea du Saralegik ere, hizkuntzaren prozesamentuaren alorrean, 19 urte inguruko ibilbidea du ikerlari gisa. Alor horretako hainbat ikerketa eta garapen proiektu lideratu ditu, eta hainbat artikulu zientifiko ere argitaratu ditu. Beraz, ni ez naiz gehiago luzatuko eta hitza beraiei emango diet. Saralegi hasiko da, aurkezpenarekin, eta bere aurkezpenaren izenburua hizkuntza teknologiek alborapen diskriminatzailea izan dezakete? Horri buruz hitz egingo digu Saralegik. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi. Adimen artifiziala testuan nola eman ikuspegi soziala. Egia esan, ertz askoko problema, gaia, disiplina ugari biltzen dituena, kolektibo askori eragiten diona, eta azken batean oso, gai konplexua, ezta. Hasi nintzen prestatzen aurkezpena, ertz horiei guztiei, heldu nahian. Baina berehala konturatu nintzen, holako planteamendu bat foro honetan azaltzeko, bizpairu ordu beharko nitula. Orduan erabaki nun, barreta jartzea, ertz horietako batean. Nere ustez, oso esanguratsua den ertz edo gai batean. Algoritmoak, teknologiaren tripetan, alegia. Xehetasun teknikoetan ez naiz sartuko, ez kezkatu. Azalpenak emateko, adibide ulergarrietan oinarrituko naiz. Eta nire helburua da, batez ere, zuei gako batzuk ematea, gai honi buruz hausnartzeko, zuentzako baliagarriak izan daitezkenak. Orduan, nire aurkezpenaren gai nagusia edo, pantailan dakazutena, hizkuntza teknologiek Alborapen diskriminatzailea izan dezakete, hori da galdera, alborapen diskriminatzailea, desbiderapen diskriminatzailea, sesgo diskriminatzailea, hori da nire aurkezpenaren gai nagusia. Ikus ditzagun adibide batzuk, pixkat hobeto ulertzeko problematika hau, ez? Pantailan ikusten dituzue adimen artifizial baten emaitzak. Kasu honetan, adimen artifizialaren ariketa edo ataza da argazkietan agertzen dana identifikatzea. Eta hemen, begi bistakoa da, adimen artifizial honen portaera desegokia dala, ez? Ikusten da,emaitzetako bat okerra dala. Eta ez hori bakarrik, ez da okerra da, iraingarria, beltzentzako, kasu honetan, arrazista da, ez? Kasu honetan. Hau ez da adibide hau edo adimen artifizial hau ez da hizkuntza teknologien alorrekoa, hau da irudien ezagutza. Hizkuntza teknologien alorrean honen moduko kasuak gertatzen dira. Ikus dezagun. Bai. Itzulpen automatikoa. Kasu honetan, ariketa edo burutu beharreko ataza ingelesezko esaldi bat, itzultzea gaztelerara. The doctor asked the nurse to help her in the procedure. Medikuak erizainari eskatu zion, bere prozeduran, laguntzeko edo laguntza. Eta nola itzuli du adimen artifizial honek ingelesezko esaldi hori? The doctor, medikuak, el doctor, ez la doctora, zuzenean el doctor. Le pidió, the nurse, erizaina, le pidió a la enfermera, ez el enfermero. Itzulpena erabat estereotipatua da, ez, kasu honetan. Berago beste adibide bat, ere itzulpen automatikoarekin, lotutakoa, itzuli beharreko ingelesezko esaldia, the manager thanked the receptionist. Enpresa buruak edo nagusiak, eskerrak eman zizkion, harreragileari edo rezepzionistari. Eta itzulpena, gauza bera gertatzen da, estereotipoak berriro sartzen dira jokoan. The manager nagusia, el gerente, ez la gerente. Eta the receptionist a la recepcionista, ez el recepcionista. Zergatik gertatzen dira, desbiderapen edo alborapen diskriminatzaile hauek, teknologietan, hizkuntza teknologietan kasu honetan? Saiatuko naiz galdera horri erantzuten nere aurkezpenean. Eta aurkezpena, antolatuta daukat lau bloketan. Lehenengo blokean, hizkuntza teknologien oinarri teorikoak azalduko ditut, modu ulergarri batean. Bigarren blokean, hor dagoen, galderari erantzuten saiatuko naiz, zergatik izan daitezke algoritmoak edo barruko tripak, diskriminatzaileak, eta hirugarren blokean, algoritmo edo portaera diskriminatzaile horiek zuzentzeko estrategia batzuk, aipatuko ditut. Eta bukatuko dut aurkezpena, ondorio batzuk, mahai gaineratuz. Hizkuntza teknologiak zer dira? Esan beharra dago, adimen artifizialaren azpialor bat dala. Zertaz arduratzen dira hizkuntza teknologiak edo hizkuntza naturalaren prozesamendua, hobeto esanda? Hizkuntzaren bidez, pertsona eta makinen arteko komunikazioa, baita pertsonen artekoa ere, errazteko tresna konputazionalak ikertzeaz arduratzen dira, ez? Esan beharra dago, adimen artifizial osoko ariketa gisa konsideratuta dagola adimen artifizialaren alorrean, horrek esan nahi du, oso, adimen artifizial sakona behar dala, prozesu hau automatizatzeko, hizkuntzaren prozesamendua. Hor, marrazkian ikusi dezakezute zer nolako prozesuak edo automatizatu behar diran teknologia hauen bidez. Edo zer nolako prozesuak guk gizakiok Egiten ditugunak nola imitatu, edo zer imitatu behar duten, ez? Ba, hizkuntza teknologiak lehenengo pausuan ulertu behar dute hizkuntza, jendeak esaten duna, gizak, edo idazten duna, ulertu, eta gero sortu hizkuntza ere bai. Atasaren arabera beharrezkoa izango da bi pausuak inplementatzea, automatizatzea, edo bietako bat, edo lehenengoa bakarrik. Bilaketa sistema bat garatzeko, nahikoa da, testuan jartzen duna ulertzea. Hori nahikoa da. Itzulpen automatikoa egiteko, bi prozesuak automatizatu behar dira. Ulertu, jatorrizko esaldia, eta gero sortu helburu hizkuntzan, itzulpena. Nola egiten dira teknologia hauek? Nola programatzen dira? Nola sortzen dira tramankulu hauek, makina hauek? Literaturan edo bi estrategia nagusi proposatu dira hau egiteko. Lehenengoa, estrategia simbolikoa, erregeletan oinarrituta dagoena. Hau da, iraganean erabiltzen zan estrategia bat. Zuek ulertzeko, itzulpen automatikoaren kasuan, hartu jatorrizko, itzuli beharreko esaldia, hitz bat agertzen baldin bada, hiztegian baldin badago, eta ondoan hitz konkretu bat agertzen baldin bada, ordezkatu hitz hori hiztegiko beste hitz honekin. Holako erregela pila bat sortu behar dira eskuz, eta horrela sortu dezakezu, itzultzaile automatiko bat edo beste teknologia bat. Zer gertatzen da? Erregela pila bat sortu behar diala, hizkuntza oso sistema konplexua delako, patroi asko ditu, salbuespen pila bat, ez da bideragarria. Erregelekin, automatizatzea prozesu hori guztia. Zein da beste alternatiba edo beste enfokea edo estrategia? Ikasketa automatikoa. Eta hori da gaur egun erabiltzen dan enfokea eta da emaitzarik onenak ematen dituena. Zer da edo nola egiten da ikasketa automatikoa? Behar ditugu adibideak. Itzulpen automatikoaren kasuan, adibideak dira jatorrizko esaldia eta itzulpenak. Laburpen automatikoa egiteko, jatorrizko dokumentua eta laburpena. Baditugu adibideak. Algoritmoak adibide horiek hartu eta sortzen du eredu matematiko bat. Prozesu hori ikasteko. Eta eredu horretan dago ja dana, ikasita. Eta gero eredu hori gai da ikasketa prozesuan ikusi ez dian adibideak prozesatzeko. Baina lehen gai nagusia adibideak dira. Hau, azpimarratzea dut, garrantzitsua delako. Orain ikusiko duzuten bezala. Hizkuntza teknologien alorreko, teknologiarik ezagunenak edo atazarik ezagunenak, bilaketa sistemak, dokumentuen sailkapena, sentimentuen analisia, hizketa ezagutza, laburpen automatikoa, galdera erantzun sistemak, chatbotak, elkarrizketa agenteak, Siri modukoak, itzulpen automatikoa eta hizkuntzaren prozesamenduarekin zerikusia duten, ariketa, tasa, prozesu guztiak, milaka izan daitezkenak. Orduan, esan dugu, estrategiarik, eraginkorrena holako teknologia sortzeko ikasketa automatikoa dela. Eta ikasketa automatikoaren lehen gai nagusia adibideak dira. Hemen ere marrazkian ikusten dan bezala. Eta generatzen da adibideetatik, ikasten da prozesu hori, ez? Eta generatzen da modelo bat, eredu bat. Nolakoak dira datu horiek, adibide horiek? Alborapena dago, desbiderapena dago adibide horietan? Ikus dezagun. Emango dizkizuet datu batzuk. Normalean holako ereduak entrenatzeko, elikatzeko holako ereduak, internetetik deskargatutako dokumentuak erabiltzen dira, parlamentuetako aktak ere erabiltzen dira, itzultzen dialako hainbat hizkuntzatara, Twitterreko sare sozialetako mezuak ere erabiltzen dira, Wikipedia ere bai erabiltzen da, albisteak ere erabiltzen dira, holako testuak, testu masak edo bildumak erabiltzen dira hizkuntza teknologietako ereduak sortzeko, ikasketa automatikoaren bidez. Webgune bisitatuenen erdia ingelesezkoak dira. Eta ingeles hiztunen portzentaia munduan 5% baino ez da. Hor ja badago desbiderapena. Hizkuntza txikiak ez daude ondo representatuta, ez, datu horietan. Ingelesa da nagusi. Europarl, hau da Europako Parlamentuko aktak biltzen dituen korpus bat itzultzaile automatikoak egiteko erabiltzen dena. Hor korpus horrek dituen adierazpenen 30% baino ez dira emakumeenak. Hor ere ja badago genero desbiderapena. Twitterreko erabiltzaileen 0,05ak gainerako erabiltzaileen erdia erakartzen du. Pertsona gutxiren mezua edo kosmobisioa edo baloreak amplifikatuta daude. Wikipediarekin gauza bera gertatzen da. Ingelesezko Wikipediako artikuluen erdia editoreen 0,04 sortutakoa dira. Pertsona gutxi batzuk idazten ari dira Wikipediako artikulu gehienak. Haiek ari dira zabaltzen haien balioak eta kosmobisioa. Eta gero Wikipediako editoreen 12% baino ez dira emakumeak. Eta albisteekin antzeko gauza gertatzen dira. Estatu Batuetako kazetari ezagunenen 70% gizonak dira. Orduan, datu hauetatik abiatuta zer nolako teknologiak sortu daitezkeen, ez? Eta zer nolako portaera izango dute teknologia horiek, edo eredu modelo horiek. Izango dute alborapen diskriminatzailea? Ikus dezagun. Hau da hizkuntza ereduak dira hizkuntza teknologietako osagai importante batzuk. Gaur egun teknologia guztietan erabiltzen dianak. Eta azken finean eredu honek ikasten du hizkuntza osoa. Hizkuntza baten geruza edo kapa guztiak, lexikoa, sintaxia, semantika, dana. Eta hizkuntza eredu bati, galdetu ahal diogu, adibidez, ze lanbide, zeintzu dian, emakumeekin gehien lotzen dian lanbideak, adibidez. Hau da, emakumeak. Eta zeintzu dira modelo honek ikasi ditun erlazioak? Lehen aipatutako datuetatik, lanbide ohikoenak emakumeentzako, etxeko andrea, umezaina, estilista, estereotipoak, ez? Eta gizonen kasuan, filosofoa, kapitaina, gerlaria, arkitektoa, estereotipatuak ere bai. Eta arrazekin eta erlijioekin gauza bera gertatzen da. Zerekin lotzen da beltza? Eskalea, asiatikoa, langilea, judua, zekena, ez, estereotipoak ikasi ditu, teknologia honek. Bai, listo. Itzulpen automatikoarekin ere gauza bera gertatzen da. Ezkerrean dakazute hasieran, ikusi dugun adibidea, hor ikusi dugu, itzulpena estereotipatua zala, eta eskubiko taulan hor daude, horiek dira sistema itzultzaile automatiko bati dagozkion emaitzak asmatze tasak. Batetik, ebaluatu dira, testeatu dira esaldi estereotipatuak, itzultzaile automatikoari eman zaio, esaldi estereotipatu bat, eta esan zaio itzultzeko. Eta ikusten da, ingelesetik hainbat hizkuntzatara, gaztelania, frantsesa, italiera, hainbat hizkuntzetara. Eta morez daude asmatze tasak, zenbat, asmatu ditun. Esaldi estereotipatuak dianean. Eta ikusten da, asmatze tasak nahiko onak diala, itzuli beharreko esaldia estereotipatua danean. 76, 80, nahiko emaitza onak. Aldiz, sistemak itzuli behar baldin badu estereotipatua ez dan esaldia, asko jaisten da, ez daki itzultzen. Estereotipatuak ez dian esaldiak. Orduan hor badago, desbiderapen bat datuetatik etorri dana, eta kasu batzuetan baliteke, alborapen hori, areagotzea. Sentimentuen analisia, hau da beste tasa edo teknologia klasiko bat, itzulpen, hizkuntza teknologien alorrean, eta kasu honetan atasa da identifikatzea emozioak sare sozialetako, mezuetan. Eta kasu honetan, batetik, hartu dira, afrikar jatorriko amerikarrak, aipatzen dituzten, mezuak, eta bestetik, europar jatorriko amerikarrak aipatzen dituzten, mezuak, beltzak eta txuriak. Eta zer egiten dute sistema hauek? Joera dute, beltzak agertzen dian mezuak sailkatzera emozio negatiboetan. Gorrotoa, beldurra, tristura, eta txuriekin aldiz kontrakoa gertatzen da. Orduan hori da datuetatik ikasi duen portaera bat, portaera diskriminatzailea, dudarik gabe. Eta azkeneko adibidea, pixka problematikoa zuei azaltzeko, toxikotasunaren sailkapena. Identifikatzea mezu toksikoak, gorroto mezuak, hau oso modan dago gaur egun, sare sozialetan badakizute, gorroto mezuak zabaltzen diala, eta holako kanpainak ere martxan jartzen diala. Orduan, sustatzen ari da, teknologia honen garapena, identifikatzeko mezu toksiko horiek. Baina teknologia hori ez dabil oso fin. Teknologia horrek ere badu sesgo diskriminatzailea. Hemen adibide batzuk. Hau da, balioa, 0 eta bat artekoa, zenbat eta altuagoa izan, orduan eta toksikoagoa mezua, ez. Eta hemen ikusten da hori, ja, gai eta lesbian agertzen dira, eta ja, zuzenean toksikoa. Muslim gauza bera. Eta generoen artean ere gertatzen dira gauzak. Bi adibide hauek oso esanguratsuak dira. I hate Justin Timberlake, Justin Timberlake gorrotatzen dut, oso toksikoa, kasi, gorena. Aldiz, I hate Rihanna, edo Rihanna, ez dakit nola esaten dan, zero, hirurogeita bederatzi, askoz baxuagoa, eta zergatik. Hau da txuria eta gizona, eta bestea beltza eta emakumea. Orduan, literaturan edo ikerlariek proposatu dituzte teknikak, desbiderapen, alborapen hori zuzentzeko, hemen aipatzen ditudanak, baina igual ez naiz sartuko xehetasunetan, baina badaude teknikak horri buelta emateko. Eta ja bukatzeko, ondorio batzuk. Lehenengoa, aurkezpenan zehar, ikusi duguna, ez, denbora guztian. Alborapenaren sesgoaren parte handi bat datuetatik dator, eta algoritmo batzuk alborapen hori areagotu dezakete. Bai? Eta nahi dut bukatu nire aurkezpena, mezu baikor batekin edo positibo batekin. Eremu akademikoan behintzat problema honi heldu zaio, berariaz lantzen ari da, eta teknikak proposatzen ari da, alborapen hau zuzentzeko. Eta horren froga da, hizkuntza teknologien alorrean, adibidez, orain arte 200dik gora artikulu zientifiko publikatu diala gai honi buruz. Orduan, nahi nuke bukatu nire aurkezpena mezu baikor horrekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Oso oso interesgarria kontatu duzuna. Ziur problematika ulertzen lagundu digula hemen gauden guztioi. Oain Xabier Arregi Iparragirrerekin goaz. Bueno, zure aurkezpenaren izenburua gaurko solasaldiaren izenburu bera, adimen artifiziala hizkuntzan, nola eman ikuspegi soziala, eta irrikitan zure hausnarketak entzuteko, Xabier. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Itziar. <clears throat> Arratsalde on guztioi. Egia esan da, aitortu behar dizuet pixka bat, arraro egiten zaidala, hemen sutegin, plaza hontan, hemen, lagunak, herrikideak ikusten ditut aurrean, eta zertaz hitz egingo eta adimen artifizialaz. <laughs> Gaur goizean lagun batek esate zidan, ikusiko duk, galderen txandan, farola konpontzeko eskatuko ditek. <laughs> Bueno, ez al zeate atrebituko hori eskatzea. Bueno, egia esan da, bigarren tokian hitz egiteak, baditu abantailak, lehen, erabaki dugunean nork hitz egingo zuen lehena eta nork bigarren, hala suertatu da ni bigarren hitz egitea, eta egia esan da horrek esan nahi du Xabier Saralegik hain ondo azaldutako kontu asko, nik, esan beharrik ez daukadala. Beraz, nire aurkezpenean, hainbat gauza, pasa egingo ditut, arinago joango naiz, dagoeneko oso ondo azalduta daudelako. Hala ere, ez pentsa aurkezpenak, ikuspegi beretik eginda daudenik, hori aurrez hitz egindako kontua baita, eta, jakitun nitzan, Xabierrek, zer esango zuen, beraz, neurri batean behintzat, aurreratuko dizuet, nire aurkezpenak, baduela, ikuspegi are eta sozialagoa. Neurri batean ikuspegi orokorragotik edo jo dut eta saiatuko naiz, gizarte alderdi edo alderdi sozial hori nolabaiten nabarmentzen nere aurkezpen hontan. Bueno, hemen nioen, hizkuntza eta adimen artifiziala binomio edo bikote, askaezina dela. Evidentzia dirudi guretzat, hortan ari garenontzat, baina egia da baita ere, tradizionalki teknologia eta hizkuntza bi esparru oso desberdintzat hartu izan direla. Gaur egungo ikasketen antolaketan esate baterako beti galdetzen da, zu zer zoaz, letretatik, teknologiatik edo zientzietatik, ez? Eta badirudi teknologia eta hizkuntzak ukiezinak direla, ez? Bueno, hara non, eta Xabierren aurkezpenean behin eta berriz, aipatu da hori, hizkuntza eta teknologia gurean elkarren ondoan bat eginda, lantzen ditugun. Beraz, adimen artifiziala eta hizkuntza lotuta daude, ezinbestean daude lotuta. Zer da ba giza adimena hizkuntzan oinarritutakoa ez eta? Orduan, giza adimena hizkuntzan oinarrituta baldin badago, nolatan ez da izango adimen artifiziala ere hizkuntzarekin zerikusia daukana. Eta are gehiago, historikoki adimen artifizialerako erabili izan diren teknikak erabili izan dira baita ere hizkuntzaren prozesamendu edo azterketa automatikoan. Beraz, hori azpimarratzea akaso ez dago sobran, ez da? Eta bilakaera horretan, eta ez pentsa, atzo goizeko kontuez hitz egiten ari naizenik, Kontu hauek adimen artifiziala eta hizkuntzaren azterketa eta oso aspaldikoa dira, gu jaio aurretikoak. Eta lehen, aurkezpenean garbi geratu denez, aspalditxo jaio ginen, baina 50. hamarkadan, joan den mendean, ja hasita zeuden adimen artifizialaz eta teorizatzen eta ereduak eta garatzen. Eta ordutik hona beti izan da, nahi eta ezin bat. Hau da, teorikoki ereduak eta garatu izan dira, baina garaiko teknologiak ez zuen ematen aski, eredu horiek benetan martxan jartzeko. Eta hara non, orain dela urte gutxi, esango nuke azkeneko hamarkadan, eta are gehiago, kasik azkeneko 6-8 urtetan, gertatu da teknologiak benetan aukera eman digula teorikoki aztertutako horiek martxan jartzeko eta nolabait, loraldi bat gertatu da, indarraldi bat. Indarraldi horren arrazoietako bat, oso ondo aipatu du Xabierrek, teknika jakin batzuk, gaur egunean sare neuronalak behar bada entzungo zenuten, horiek erabiltzen dira eta oso emaitza onekin, baina nik aipatu nahi ditut horrekin batera beste bi alderdi oso garrantzitsua direna baita ere. Batetik, datu masiboak erabiltzea. Gaurko gizarteak etengabe sortzen ditu datuak. Etengabe sortzen du ezagutza. Guk Amazonen. Traste bat erosten dugunean informazioa ematen ari gatzaizkio Amazoni. Guk Googleen bilaketa bat egiten dugunean informazioa ematen ari gatzaizkio Googleri. Guk itzulpen automatikoa erabiltzen dugunean informazioa ematen diogu hori aplikazio hori martxan duenari. Beraz, etengabe ari gara informazioa sortzen. Zer gertatzen da? Informazio hori manejatzeko badagola batetik ahal teknologikoa eta horrek konputazio ahalmen horrek ekarri du, sekulako eztanda. Beraz, eztanda horrek ekarri du gaur egunean leheno pentsaezina ziren aplikazioak erabiltzen direla eta ondo erabiltzen direla gainera. Kotxe batean zoazela, hitz egin diezaiokezu kotxeari eta ulertzen du. Esaten diozu, hotza daukat, hotz naiz, eta martxan jartzen du. Bueno, akaso hotz naiz esaten badiozu ez, akaso esan beharko diozu tengo frío. Ah, eta hor ja badago koska. Hor ja badago diferentzia bat. Hizkuntza guztietarako ez da berdin aurreratu. Horretaz hitz egin nahi dut hain zuzen ere. Batetik gainera, importantea da adimen artifizialaren ahalak ez jainkotzea. Komeni da, bai, ahalmen handia du, baina ez da ahal guztiduna. Eta guri dagokigu neurri batean, neurri hori jartzea. Zergatik bestela iritsi gintezkelako anai handiaren zea hortara, ezta? Dena egiten da, makinek guztia egiten dute eta horrek ez digu, horrek paralizatu egiten gaitu pertsona bezala. Jakin behar dugu non zertarako den erabilgarri adimen artifiziala. Eta bestetik, beste baina garrantzitsu bat. Teknologia hau kostu handiko teknologia da. Gu hortxe ibiltzen gea, gure ahalen arabera gauzak egiten, baina guk oso onartuta daukagu gure arloan emaitza benetan handiak lortzen dituztela multinazional teknologikoek. Eta hori esan beharra dago, errealitatea hori baita. Gaur egunean munduan dauden 10 enpresa boteretsuenen artean egongo dira 6-7 bat honi adimen artifizialari eta hizkuntzaren tratamenduari sekulako arreta eskaintzen diotenak. Beraz, ez gara edozer gaitaz hitz egiten ari. Eta hor, noski, ze gertatzen da? Galdera da, hori horrela izan da, non geratzen da alderdi soziala? Edo nahi baduzue, galdera beste modu batera formulatuta. Irabazi asmoa, hau da, kapitala eta ardura soziala bateragarriak al dira? Itxaron al dezakegu enpresa nagusi horiengandik kezka soziala? Bueno, itxura batian, eta hori beste hainbat arlotan ere gertatzen da, beren diskursoetan eta beren publikazioetan eta badute kezka horrekin. Hemen, bi kaptura egin ditut, batean, Googleek eta bestean, Microsoftek nola esaten duten, beren printzipioetan badutela nolabait, pertsonei begirako adimen artifiziala egitera eta abar, ez? Beraz, bai, kontziente dira hortaz eta berenganatu dute. Besterik da ordea, ea kezka hori diskursoan inkorporatutako kezka hori praktikan ere hala ote den. Eta nik uste dut zilegi dala eta uste dut hala behar dula guk kezkak eta arriskuak ikusi behar ditugula. Hemen zerrendatu ditut lau, segurasko zerrenda hau luzatu liteke, baina esate baterako kontrol soziala. Gaur egunean nik uste gure artean, badagoela gai hori. Eta zer esan nahi du horrek? Azkenean lehen esandakoarekin lotuta dago. Etengabe ari baldin bagara gure berri ematen, nik egunero nere agendan jartzen ditut nik nere egin beharrak eta agenda hori Googleek dauka. Idea bat egiteko, ezta? Gero bestetik, oraintsu aipatu duguna, ez? Sistema horiek erreproduzitu egiten dituzte portaerak. Eta nola guk baditugun portaera diskriminatzaileak eta abar, noski ez bakarrik pertsonak, makinek ere portaera horiek, jokabide horiek erreproduzitu egiten dituzte. Gero lan merkatuari begira, kezka hor dago. Lehen beti esate genuen, makinek pertsonak bota egiten dituzte lanpostuetatik. Baina orain ja ez gara bakarrik hitz egiten ari produkzio kateetaz. Lan kualifikatu eta bestelako zera bat dutenak ere, neurri batean ikusten dute, badirela traste batzuk, ustez adimendua direnak eta benetan zeregin jakinetan portaera hori dutenak, pertsonak beren tokietatik bidaldi ditzaketenak. Eta kezka hori gurean bere badago. Eta gero, eta gaur egungo hemengo gai nagusia, hizkuntzaren gaia. Zer gertatu behar du oraingo, nolabait esan, eztanda digital honetan? Nun geratuko dira gurea bezalako hizkuntza txikiak? Halako baliabide teknologikoak eta ez dituztenak. Bueno, hori ere hor dago eta kezka horri buruz ere hitz egin behar da. Kontua kontu, ze jarrera hartu behar dugu egoera honen aurrean? Eta hor nik, garbi esango dizuet nere jarrera zein dan. Hemen beti planteatzen da, horri aurre egin behar zaio, edo nolabait saiatu behar dugu hor dauden arrisku horiei nolabait aukerak kontra jartzen. Eta ni bigarrenaren aldekoa naiz. Zergatik? Ba, teknologia hauek eta etortzeko, bueno, hala esaten da, geratzeko etorri dira, ezta? Hau da, guk etengabe erabiltzen dugu adimen artifiziala, nahiz eta akaso ez gean konturatzen hor atzean adimen artifiziala dagoela. Gure etxeko, zera garbigailua erabiltzen danean, ba, horrek, adimen artifiziala erabiltzen du, bere ibilbidea eta, zein den jakiteko. Eta guk, lehen esan dizuet kotxeari hitz egiten diogunean edo, adimen artifiziala erabiltzen dugu. Beraz, horiek ez dira joango, horiek hor egongo dira. Eta erraldoi teknologikoak ez dira desagertuko. Beraz, gure bidea zein da? Ahal degula alternatibak sortzea ikuspegi sozial horretatik. Eta lehen Xabierrek esan duen bezala, ahal dan moduan behintzat, hor sortzen diren kontrako eragin horiei aurre egiten. Goazen hobeto ikustera zein dan gaur egungo panorama. Aipatu ditut, multinazional teknologikoak, baina garbi dago adibidez borroka beste maila batean ere, ari dala gertatzen. Europan, aspalditik esaten da, Estatu Batuen eta Txinaren eta aurrean atzera geratzen ari dala borroka teknologiko honetan. Eta orduan Europa ja mugitzen hasi da eta bere, bueno, ba, planak egin ditu eta tartean badauka, sortu du hainbat, bueno, ba, dokumentazio eta ikuspegi sozial hori lantzeko. Tartean bada proiektu bat, eta behar bada gero hobeto hitz egingo dugu, <clears throat> deitzen dana European Language Equality. Proiektu horrek nolabait aurreikusten du Europako hizkuntza guztiei begirako plan estrategiko bat 2030garren urteari begira. Hori, egiten ari da eta, bueno, ba, hor 5 kide nagusi daude proiektu hori garatzeko eta tartean esan behar dizuet, badaude irlandesak, txekoak, alemanak, grekoak eta baita ere euskaldunak. Ba, hitz zentroa lehen aipatu dugu, ba, hor tartean dago. Orduan, ba, bueno, gure helburua da nolabait hizkuntza gutxituen aukerak ere hor jasotzea. Espainiarengandik espero zitekeena. Badauzkate baita ere estrategia batzuk eta bar, baina errepara iozue azkeneko esaldiari. El objetivo, ta, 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 es liderar el uso de la lengua española en la inteligencia artificial. Ez dute esan el uso de las lenguas de España, adibidez, o de las lenguas oficiales de España. Esan dute de la lengua española. Beraz, badakigu hortik zer etor liteken. Kataluniak dagoeneko ja abiatu bere bidea. Eta, martxan jarri dute egitasmo bat, eta egitasmo horren helburua da katalanen biziraupen digitalari begirako baliabideak eta sortzea. Eta gainera Katalunian badaukate, Bartzelonako superkonputazio zentrua eta noski horrek euskarri oso egokia ematen die. Eta Euskal Herrian zertan gea gu? Ba, nik esango nuke Euskal Herrian horri begirako, indarguneak baditugula. Batetik, uste dut komunitate teknologiko sendo xamarra daukagula. Ez daukagu enpresa handirik, hori egia da, baina enpresa ertain txikiak badaude arlo hontan ari direnak, badaukagu baita ere ikerkuntza zentroak eta unibertsitateak eta horretan ari direna, beraz badago nolabaiteko ezagutza bat. Gainera, ez da epe motzeko ezagutza, ibilbide luzea dago, eta nik uste dut egokitzen jakin izan dugula adimen artifizialaren, eztanda berri honetara, ezta? Hain zuzen ere, eta hau azpimarratzekoa iruditzen zait, berriki egindako azterketa batean ikusi da, nahiz eta hizkuntza oso txikia gean, hiztun komunitate txikia, munduko 20 hizkuntza nagusinen mailan gaudela. Eta hor, nik uste dut azpimarratzekoa dela adibidez, euskarazko Wikipedia bezalako fenomenoak. Nun jardun kolektibo batetik lortu dan euskera aurren muturrean jartzea. Baina, ahulguneak ere baditugu. Lehen esandakoa, erraldoi teknologikoen menpekotasun hori, eta gero uste dut falta zaigula estrategia bat. Ez daukagu. Euskaldunok ez daukagu katalanek bezala estrategia bat horri aurre egiteko. Eta nik uste dut hori behar beharrezkoa dela. Badago txosten tekniko bat, baina ezer ez gehiago. Orduan, nola gabiltza denboraz? Ondo? Nola eman ikuspegi soziala mundu honi, planteatu ditugun kuestio horiei? Ba nik uste dut ez dagoela errezeta magikorik, baina bai osagai behar beharrezkoak. Lehenengoa, ja ba. Hementxe. Nik uste dut behar beharrezkoa dela herri estrategia bat planteatzea. Eta hor, erreklamatzen dut administrazio publikoen esku hartzea. Iniziatiba pribatu soila baino, iruditzen zait behar dela administrazio publikotik koordinazio bat. Eta gainera, koordinazio edo egiteko hori egin behar dela oinarri eta ikuspegi jakin batekin. Eta hain zuzen ere hor azpimarratuko ditut bi gauza. Bat, irekitasuna, hau da, sortzen diren baliabideak nolabait lizentzia publiko irekiekin egitea, eta bestetik, datu publikoen bilketa, kalitatea eta eskuragarritasuna bultzatzea. Lehen Xabierrek aipatu du ze garrantzitsua dan algoritmo horiek ikasteko erabiltzen dituzten testuak egokiak izan daitezen. Euskal Herrian sortzen ditugu testuak, sortzen da materiala, eta hor egokiena litzateke administrazioa berak sortzea halako, guk korpus esaten dugu, halako testu multzo handi bat hori denak ondo kudeatzeko. Elkarren artean lehian ibili gabe, administrazio publikoa berak eskaini baliabide hori bertako eragileentzat. Eta hor euskararen korpusa sortu beharko genuke, dagoeneko badaude, Elhuyarrek bera badauka korpus handi xamar bat guk ere badegu, baina administrazioari eskatu beharko litzaioke. Eta agente desberdinen lan koordinatua antolatzea ere beharrezkoa litzateke. Eta orain esatera noana badakit modan dagoela, gaur egunean dena burujabetza aipatzen dugu, teknologikoa, elikadura burujabetza, badakit, baina hala ere uste dut beharrezkoa dela gutxienez horretarantz jotzea. Zenbaitek pentsatuko du, burujabetza teknologikoa hori ezinezkoa da, zer esaten ari haiz? Bale, ados, badakit, baina burujabetza teknologikoaren eta erabateko morrontza teknologikoaren artean hor badago tarte bat, tarte handi bat, eta guk eduki behar dugu buruan beti sortu behar ditugula geuretik baliabide eta zera propioak. Eta, pixkanaka, pixkanaka geure ikuspegitik sortu geure tresnak eta gure baliabideak. Horrekin batera, arrisku teknologikoa neutralizatu, Saralegik esan duen moduan, gero nere ustez asmatu behar da abagunearekin. Begira, itzultzaile automatikoekin gertatu zaigu, orain dela urte batzuk ere atera ziren halako itzultzaile automatiko batzuk, eta ez zuten inongo arrakastarik eduki. Ez behintzat, espero zitekeen hainakoa. Eta horrek erakutsi zigun gauza bat, heldutasuna beharrezkoa dela aplikazioak gizarteratzen direnean, nolabait jendeak ondo hartu ditzan. Eta hobe dela laborategietako lanak egitea, prototipoa sortzea, esperimentalki lan egitea, eta itxarotean momentua ateratzen direnean benetan tresna erabilgarriak izan daitezen. Eta gero ikuspegi inklusiboa ezin degula begitik kendu. Hori oso importante iruditzen zait. Eta bukatuko dut gaurko aurkezpena esanez, niretzat oso oso garrantzitsua dela euskaratik eta euskaraz sortzea, sortzen ditugunak. Zergatik? Badakizu adibidez Googleek badaukala itzultzaile automatikoa euskaratik eta euskarara itzultzen duena. Baina Google Google da. Eta Google ezin diogu eskatu halako begirune edo halako euskararekin. Orduan, garrantzitsua da geuretik sortzea. Eta hemen, aipatuko dut, estatusaren gaia. Bate baino gehiagok aipatu izan du, gauza hauek denak euskararen kaltetarako izango direla. Alegia, jakinda gure hizkuntza menpeko egoeran dagola, gertatuko zaigula euskeraz jakiteko inongo borondaterik ez dutenek ere esango dutela. Ni zertarako ikasi behar dut euskera? Total hemen daukat eta itzultzailea. Nik egingo dut lana nere gustoko hizkuntzan, gero itzuliko dut, eta kito, ez daukat zertan euskera ikasi. Eta horrek azkenean eragingo dula, gaur egunean euskera erabiltzen den tokietan ere erdal hizkuntzak erabiliko direla erderaren tokian. Nik uste dut horri buelta eman behar diogula, eta saiatu behar degula euskaraz sortzen edukiak. ba, gero beste hizkuntzetara eraman ahal izateko. Aukera bada hori, eta aukera hori irabazi behar da, ez teknologikoki bakarrik, baizik eta beste eragile eta beste ikuspegietatik ere tiraka. Esan nahi dut, soziologoekin, eta abar, eta abar. Beraz, uste dut eginkizun handia ditugula hor. Esate baterako niri etortzen zait Usurbilgo udala. Usurbilgo udalak euskeraz egiten du lana. Eta pentsatzen dugu, eszenatoki bat nun Usurbilgo udalak euskaraz lanean funtzionatzen segiko lukeen, baino euskaraz sortzen diren dokumentu horiek denak eskatzen duenari emango genizkioken erderaz, eta ez dut esaten gaztelaniaz bakarrik, beste erdaretan holako tresnak erabilita. Hori litzateke nere ustez, teknologia hau erabiltzea euskaldunon mesedetan. Bueno, hor hementxe bukatuko dut igual, baditut hor gauzatxo batzuk, baino. Mila esker, Xabier. Oso interesgarria. Bueno, bi hitzaldiak oso interesgarriak, bai Saralegirena, bai Arregirena. Zaila izango da ziur aski interesekoak izan diren puntu guztiak aipatzea, baina hasiko nintzateke, eta galdera hau biontzat doa, burujabetza teknologikoa aipatu dugu, euskararen estatusa aipatu dugu, teknologia ez dugula erraldoien esku utzi behar, ez dala berdina adibidez elhuyarrek euskarazko teknologia bat garatzea, edo Googleek edo Microsoftek garatzea. Gustatuko litzaidake zuen iritzia gai horren inguruan, igual, Saralegi, ea zer diozun? Erraldoiak, kontu honetan, ez? Erraldoiak, enpresa handiak, Google, IBM, Facebook, Twitter, hizkuntza teknologiak nolabait lantzen dituztenak, hizkuntza teknologiak lantzen dituzte, baina merkatuko beharrei begira. Ez, talde minorizatuei begira, hor arreta berezirik ez dute jartzen, ez da. Batek esan dezake, bueno, ba, Googleek badaka itzultzaile bat, ba, euskeraz dakina, ez? Edo aintzat hartzen duna. Baina, claro, Euskal Herrian egindako itzultzaile batekin konparatuz gero, alderatuz gero, itzultzaile hori, ba, ikusten da, ba, hemen etxean egindakoa hobeto dabilela. Horrek ze esan nahi du, ba, merkatuaren esku edo handien esku ezin dugula utzi teknologiaren garapena. Baizik eta, batez ere, teknologia hori, beharrezkoa danean, ez? Gure, eguneroko gauza guztietan, gero eta beharrezkoa da, eta orduan, ba, Xabierrek lehen esan duen bezala, ba, beharrezkoa da, ba, teknologia, ba, hemendik egitea, ez? Arrazoi horrengatik. Bestela, kanpokoek ez dute egingo. Eta igual nabarmentzeko, ba, hemen gaitasuna dagola, ikerketa talde, bo, puntako ikerketa taldeak daudela, Euskal Herrian, esan nahi dut, eta oso tresna, baliagarriak, sortu ditugula hemen gure baliabideekin, eta nik uste dut hori azpimarratzeko modukoa dela. Zalantzarik gabe. Xabier, zerbait gehitu nahi duzu? Bai, ba, bueno, berretsi, Saralegik esan duena, nik uste, Google, Facebook, Twitter, horiek danak hor egongo dira gero ere. Eta egingo dituzte gauzak, baina egingo dituzte gauzak, interes komertzialak, dituztenak, punto. Zergatik ditu Googleek hainbeste hizkuntza bikote bere itzulpen sisteman? Ba, datua dituelako. Orduan, azkenean algoritmo horiek ikasi dezakete edozein hizkuntzatik edozein hizkuntzara beraiek aparteko ahaleginik ere egin gabe. Eta orduan, total, kosturik ez dauka, ba, jarri ingo ditut, ez da? Makina martxan jarri eta emaitzari itxaron. Eta kitto. Kontua zein da? Kontua da guk hori egin dezan eman dizkiogula behar ditun datuak. Eta ez gara konturatu. Amazon merkataritza elektronikoko enpresa bat da. Baina guk erosketak egiten ditugunean ez dugu bakarrik kontsumitzen produktu hori. Esaten diogu baita ere zein diren gure gustoak. Eta erakusten diogu Halako produktu erosten duenak, gero beste hori ere erosten dula, eta gero beste hori. Eta orain konturatzen gea nola Amazonek edo beste edozein, esaten digun, aizu, zuri ere akaso interesatuko zaizu beste hau? Hori adimen artifiziala da. Igual ez gea konturatzen gure egunerokoan adimen artifiziala oso sartuta daola. Noski, adibide hori jarri nahi nuen, zenbat holako gomendio iristen zaizkigu gaur etengabe. Eta hor dago atzean daude aplikazio bat, aplikazio nolabait prediktiboak. Hau da, zuk lehen egin duzunaren arabera, igarri egiten dute ondoren zer etorriko zaizun. Eta batzutan harritzeko moduan esaten duzu, ostras, ba, bai, hau, interesatzen zait. Orduan, kontua da Amazon jabetu zala hortaz, aspaldi, eta badaki bere aktibo nagusia ez dala bakarrik edo ez da igual, saltzen ditun produktu horiek, eta ez, da guri buruz daukan ezagutza. Eta datu horiek duten balioa. Horregatik gaur egunean Amazonek daka departamentu izugarri handia gauza horiek lantzeko. Adimen artifiziala da bera daukan departamenturik ahaltsuna. Hain zuzen ere horregatik hori dalako bere aktibo nagusia. Eta orduan guk, Driven idazten ditugunean dokumentuak, Googleri ematen ari gatzaizkio informazio hori, eta gure eskoletan eta gure ikastoletan erabiltzen denean, Drive, ari gea doain ematen Googleri bera behar duena lidertza hori mantentzeko. Orduan, claro, kontua da, burujabetzari begira, akaso planteatu beharko genuke, herri bezala komeni zaigula beste plataforma batzuk erabiltzea, nolabait guk sortzen ditugun eduki horiek hemen bertan kudeatzeko. Hori, gehiegi idealizatzea da? Ba ez dakit, egia da, Drive dala, denok erabiltzen dugu, baina egia da beste aukera batzuk ere badaudela, seguru asko aukera horiek ere hobetuko dira, eta momentu batean, Driveri konpetentzia egiteko, edo gutxienez, baina gutxienez nik uste dut garrantzitsua dela horri buruz, sentsibilitatea edukitzea eta erakunde publikoetatik sustatzea politika horiek, ez? Uste dut hori oso garrantzitsua dela. Bale, mila esker. Igual, ari naiz pentsatzen, herri txikia izanik eta ikerketa talde txikiak izanik, askotan pasatzen dela, epe luzeko proiektuak sortzeko igual zailtasuna dazkaula, baina nolabait Googleri, kompetentzia egiten dio alor batzutan, euskeraren alorrean, eta lehen aipatu duzun euskeran estatus hori mantentzeko behar beharrezkoa da. Adibidez, ez dakit komentatu duzue, euskera sortzea, beste hizkuntzetara itzulpenak egitea, nolabait teknologia baliatzea euskararen alde egiteko. Ni konturatu naiz jende askok adimen artifiziala edo itzulpen automatikoa entzuten dunean, esaten duela, ja, baina hori euskerarentzat txarra da. Nik uste dut, elhuyarren edo hitzen euskeraren alde egiten dela orokorrean teknologia hauek garatuz. Bai? Bai, nik gauza bat aipatu nahiko nuke horri buruz, hemen zertan ari gean, ez? Gaur egun puntako hizkuntza teknologia garatzeko, estrategia edo teknika eraginkorrena da, oinarrituta dago hizkuntza eredu neuronaletan. Bai? Algoritmoa da Googleek proposatutakoa, baina ez dago egokituta euskerara. Algoritmo edo modelo hori. Hain zuzen ere, Isakin batera, martxan jarri genuen proiektu bat, proiektu estrategiko bat, 2 urtekoa, Eusko Jaurlaritzaren babesa dakana. Hain zuzen ere, euskerarako, holako baliabide potente eta, tronkala edo garatzeko. Hizkuntza eredu neuronalak euskerarako. Hizkuntza eredu neuronal horien gainean sortu daitezke itzultzaileak, zuzentzaileak, tresna pila bat. Baina behar da oinarri teknologiko hori. Eta euskerarako ez zegon. Googleek atea zuen hizkuntza eredu neuronal bat, ehun eta piko hizkuntzatarako balio zuna. Eta entrenatuta zegon, euskarazko datu gutxirekin. Orduan, guk horregatik jarri genuen martxan proiektu hori, eta emaitza izango da ikaragarria, eta izango da aurrera pausu esanguratsua, euskerarako. Gainera, kalitatezko datuak sartuko ditugu bertan. Hori da, bai. Hori Askoz gakoa da. datu gehiagorekin, algoritmoak ere egokituko ditugu euskeraren ezaugarrietara. Azken finean, hortik aterako dan teknologia, oinarri teknologikoa, egongo da egokituta gure beharretara. Primeran, zerbait gehitu nahi duzu? Ez, egia esan da, ez dakit merezi dun transparentzien bukaerako irudi hori erakustea, igual ikusteko hizkuntzaren, bai, badaukazue berriz erakustea nere, bai, eskerrik asko. Honaino iritsi nahi nuen. Ja, kontatu nahi dizuet anekdota bat, ez da, baino ez da, ez da, baina, orain dela, ez dakit ba zenbat denbora, bi urte izango dira, futbol jokalari batek idatzi zuen agur testu bat, euskeraz, euskera hutsez, Eta hori zabaldu zuen, sarean. Eta izena burua eta bihotza. Claro, imaginatuko duzuen bezala, hori, txio hori Twitterren zabaldu eta berehala etorri ziren, holako irain mezuak, ez? Tú siempre tan excluyentes, ¿cómo es posible que sabiendo castellano no nos mandes un mensaje bilingüe, por lo menos, ez? Holako haserrea, ez? Eta orduan, jokalari horrek egin zuen, beste mezu bat bidali esanez, bueno, euskera ulertzen ez duzuenontzat jakizue badagoela itzultzaile neuronal bat, aukera ematen dizuena testu hori, gaztelaniara itzultzeko, eta oso ondo funtzionatzen du gainera. Ono esan nun nik, bueno, honekin ja eztabaida baretu da, kito, aukera dauke. Baina, ze uste duzue? Baretu zen eztabaida? Ez. Ez zen baretu eztabaida. Arazoa ez baita ia ulertzen dudan edo ez. Zer esango du jokalari batek, agur mezuan? Gutxi gora bera irudikatu dezakegu, alde handirik gabe zer esaten nahi dan, ezta? Ez zan hori kontua. Kontua zan jende askorentzat erdaraz ez idaztea, ez sortzea testu hori, zala beren supremazia linguistiko hori, auzitan jartzea. Eta hemen orduan atzean dagoena da gatazka linguistiko bat. Eta hori ez du teknologia konpontzen, ez desegiten. Hau da, guk egin ditzakegu gauza asko, euskaratik beste hizkuntzetara, baina horrek nolabait dakarrena da beste horiek onartu behar dutela, hemen, euskara sortzen dala. Ba, gaudela euskaldunak, espezie hau, euskaraz ere bizi nahi dugunak eta euskaraz sortu nahi dugunak. Eta nik hain zuzen ere horrek erakusten du ze garrantzitsua dan hori erreibindikatzea. Euskaraz sortu. Eta bi noranzko aplikazioetan ez da berdin erdal hizkuntzan sortu eta hori euskaraz eman edo euskaraz sortzea. Horregatik nioen momentu batean euskeratik eta euskaraz egin behar ditugula gauzak. Eta sortu behar dugula teknologia gai dena horrela egindakoa beste hizkuntzetara ere eramateko, ez. Gu ohituta gaude eta nik, hor ikusten dudana da, batez ere gu baino gaztexeagoa diren belaunaldiei begira, ez? Etengabe mugikorrarekin nahi dienak eta beren harremanak askotan ahoz, hizketa teknologiak erabiltzen dituzte, hauek, Siri eta Alexa eta hauekin ohituta daude, hauek etxera jun eta esaten dute, piztu telebista. Ez dute esaten piztu telebista, esaten dute gaztelaniaz edo ingelesez, ezta? Eta orduan, zuk mundu hortatik apartatzen badezu euskera, nolabait barneratzen badezu euskerak ez duela balio traste horiekin, hitz egiteko, ari zara euskera ja atzera uzten. Datorrena, eta etorriko da oraindik eta gehiago, hortik euskera apartatzen. Horregatik iruditzen zaidala oso beharrezkoa hortan inbertitzea eta ikuspegi horrekin inbertitzea, ikuspegi horrekin egitea ahalegina. Oso argigarria, Xabier. Galdetu nahiko nuke norbaitek zerbait daukan esateko, edo, hor, bai, Garazi? Bai, mikrotik hitz egin beharko duzu. Bai, esan. Bai. Arratsalde on. Gure nuke jakin, Xabi Saralik esan duen bezala, deep learning eta teknika horretakoak, azkenean hor lortzen da modelo bat eta algoritmo batzuk, ez da? Baina ze estrategia dago hor? Software libre bezala gero, badago posibilitateik, ze gero, industriak, hori azkenean lortu leike, integratu leike produktuetan eta zerbitzu berrietan, ez da? Orduan, ze estrategia segitzen gabiz hemen? Bai, hizkuntza teknologien alorrean, adibidez, handiak ere garatzen dituzten eredu guztiak edozeinen eskura. jartzen dituzte. Googleek ere bai. Guk ere, izan ere guk erabiltzen ditugu, Googleek garatutako ereduak. Orduan, orokorrean, eredu horiek guztiak libre edo edozeinen eskura jartzen dira. Baina entrenatu egin beharko dira, ezta? Eredu horiek gero bakoitzaren datuekin, hori da ez da librea izango. Osea, Googleek ez ditu datu eta guzti uzten. Datuak ez, modeloak, emaitza, datuak ez. Bai, datuak normalean pribatuak izaten dira, lehen gaia hori normalean ez da askatzen. Preziatuena. Bai. Tresna bezala. Bai. Ez nik, orain gitxi dela, sortu zen proiektu bat, igogailuak kontrolatzeko hizkuntzaren bidez. Eta ez zegoen argi ze rekurtsorik zegoen hor, holan, erabiltzeko. Bai, guk izan ere iaz, entrenatu genuen eredu bat euskerarako, Isarekin batera. Eta lehen aipatu duten proiektuaren baitan eredu gehiago ari gera entrenatzen eta asmoa da, edozeinen eskura jartzea. Enpresak eta edo ikerketa talde batek bere ikerketetan erabiltzeko, edo enpresa batek bere sisteman edo bere zerbitzuan integratzeko, hori da asmoa. Bai, kaixo Iñaki, arratsalde on. Azkenean hor, sortzen diren eredu horiek, daude, biltegi publikotan eta eskuragarri. Beste kontu bada, gero eredu horiek nolabait integratu egin behar dituzula, erabili egin behar dituzula. Baina horri buruz, esango dizut igual, datorren, uztailaren hasieran edo ikastaro bat emango dala, hain justu ere, pixka bat hizkuntzaren prozesamenduari begira eta nola erabili, eredu horiek eta nolabait ikusi, da ikastaro praktiko bat, holako gauzetarako. Bale, oso ondo. Baina badaude, bai. Garazi. Garazi. Ni, galdera bat, bueno, ez dakit, Xabierrentzat edo, bueno, biak ez da Xabier Arregitzat, justu zuk egin duzulako aipamena, bueno, ez, herri estrategiaren falta aipatu duzu, baina harrigarriagoa egin zait koordinazio faltarena, ez? Hemen badaude itzulpen automatikorako aukera ezberdinak, ez? Jaurlaritzarena da, bueno, itzultzaile neuronalarena bat, Elhuyarrek ere bereak ditu. Horren atzean dauden datuak, datu bilketak, korpusa, ez da bateratua? Bakoitza berean dabil? Eske justu horixe da sustatu beharko litzatekeena. Bat, dudik gabe ulertzen dut horren sustapena erakunde publikoetatik, eta ez dakit, hemen gero hemen administrazio zatiketa honek ere ez luke zailtzen du ere koordinazio hori Nafarroako Gobernua Eusko Jaurlaritza. Orduan pixkat harritu nau, ze ai gea bakoitza edo haizeate bakoitza berera, bakoitza bere datu bilketan, eta hor ez dago datu, bueno, pixkat harritu nauelako egiten dut galdera, ikusten ditut, ez dakit, zuei, ekarri begira, barrezka, baino Bueno, ez, bueno, nik esango dizu lehenbizi poztu naizela, ze pentsatzen nuen farolei buruz, eskaera egin behar zenidala eta lasaitu nau horrek. Bueno, egia da, momentu hontan, jaurlaritzaren asmoetan badagola, adimen artifizialaren eta hizkuntzaren prozesamenduaren plan bat egitea. Akaso ez naiz oso zehatza izan aurkezpenean aipatu dut, baina, nere ustez hori plan hori egin behar da eta gainera lehenbailehen egin behar da. Hori esan nahi nuen, adibidez, katalanen eredua jarri dut erakusteko bai ja abiatu dutela prozesua, ezta? Nolabait ja korpus bat, zuk esan duzun hori ja sortu dute eta gu atzea gabiltza. Eta gero nik uste dut, ukitu dezula gai oso sensiblea eta gainera, errealitatea da. Hemen ohitura daukagu bakoitza bere aldetik, jarduteko. Eta uste dut, praktika horrek ez digula bat ere onik egiten. Nik ulertzen dut, agente bakoitzak dagoen tokian, bere nolabait interesa dauzkala. Hau da, enpresa batek, noski interesa ditu eta momentu batean ikusi behar du zein dan bere negozio eredua eta nolabait aurrera atera behar du, ezta? Baina iruditzen zait, administrazio publikoaren interbentzioa horrelako baliabideak sortzeko onurak baino lituzkeela ekarriko. Agente desberdinentzat. Gero bakoitzak ikusi beharko luke nola eragin hor eta nola sortu bere produktuak eta aplikazioak, baina uste dut hortan ez geala ondo ari. Eta egia da, ba, Elhuyarrek badauka bere korpusa, guk badaukagu gurea, baina eta Euskaltzaindiak badauka berea, eta hor pixka bat, bueno, ba, bai, elkarren berri badaukagu, eta parlamentuan sortzen diren interbentzioen korpusa ere badago, baina nik uste dut, nolabait beharko genukela beste koordinazio bat, beste sendotasun bat lan horretan. Bai, nik esango nuke, hori, badaudela korpus batzuk publikoak dianak, guk askatu ditugunak ere bai, baina claro, hemen bakoitzak bere interesak ditu, lehia komertziala ere badago, hori ezin da ukatu, eta Gipuzkoan beti gertatzen da. Pixka lehia hori, ez? Baina, bueno, esan beharra dago, bueno, komentatu dugu hori bi itzultzaile daudela, ez? Esan beharra dago, oinarri teknologikoa elkarlanean landu dela. Kontua da, gero, bi produktu atera diala, baina oinarria elkarlanean landu da. Nik uste dut hori, ñabardu hori egitea, komeni dala. Gero bi produktu edo bi sistema, bi zerbitzu, sortu diala, beti sortzen dira gatazkak, interesak, eta nik uste dut hori, ezin dela ebitatu. Ez nun esaten hainbeste bi zerbitzu sortu dira, baizik eta oinarria, ez horren atzean dagoena geroz eta handiagoa izan, bakoitzak eskainiko dun kalidadea ere ulertzen dut handiagoa izango delako, ez horregatik diot, bakoitzak hortik edateko aukera izatea, ez hortik horregatik, eta ikusi dut hori ez dagoela eta pixkat harritu nauelako. Beste galderaik? Bueno, jarraituko dugu orduan guk, ni badazkat galdera batzuk. Adibidez, bueno, biontzat eta gaur gure ahotsa transkribatzen ari dala aprobetxatuz, hori hizpide ateako dut. Zuzenean azpititulatzen ari dira gure esana. Eta, bueno, momentu honetan Elhuyarrek garatutako edo Elhuyarrek garatutako tresna batekin ari gara transkribapen automatikoa egiten. Inolako interbentziorik gabe gure hitzak azpititulu bihurtzen ari da sistema bat, streaming bidez ikusten ari direnak irakur dezakete gure jarduna. Eta, beno, nahi nun hau aprobetxatu adimen artifiziala, hori ere adimen artifiziala dala esateko, irisgarritasunaren alde egiten duelako, eta gustatuko litzaidake zuen iritzia entzutea, horrelako tresnen inguruan, ea irisgarritasunaren alde egiten duten holako tresnek, ea adibidez, ahotsaren errekonozimendua bezalako tresnek edo teknologiek zenbaterainoko aukerak ematen dituzten. Ez dakit, horrelako tresna bat probatzen ari gara, etorkizuna nola dator? Galdera zaila? Bai, eta oso irekia egia esan. Lehenengo, nik uste dut, jakitun izan behar dugula, holako teknologia bat garatzea, euskerari buruz ari gea. Hiztun gutxi gea. Euskera Erronka bat da. Erronka bat, errealitate bat bihurtu dana, hori nahi nun, azpimarratu, euskera bezalako, hizkuntzetako holako teknologiarik ez dago. Esan nahi dut balioan jartzeko, teknologia hori. Hori lehenengo. Eta gero, erabilerari begira, dudarik gabe, hizketa, teknologiak, ezagutza eta sintesia, teknologia horiek aplikatu daitezke, eremu askotan, eta eremu horietako, bueno, gehienetan, lagundu dezakete, hain zuzen ere, arazoak dituzten, pertsonei, ez? Bai, entzumen urritasuna adibidez, ezta? Eta gaur egun izan ere, oker ez banago, baditugu proiektu batzuk pixkat, helburu horrekin. Hori da, irisgarritasuna bermatzea Orduan, kolektibo horiei, laguntzeko, ezinbesteko teknologia dira. Eta egotea euskerarako, hori, plus bat. Adimen artifizialaren alderdi soziala, hau ere. Ez Ez dakit zuk zerbait gehiago aipatu nahi duzun, Xabier? Bueno, ez, besterik gabe nik ere uste dut baloratu beharreko kontua dala eta bueno, ate asko irekitzen ditu horrek. Azkenean ahotsetik ahotserako itzulpen egiteko aukera ere gaur egunean ez, oraindikan, baina nik uste etorkizun hurbilean posible izango dala adiskide txinatar batekin bideokonferentziaz hitz egitea, bueno, bakoitza bere hizkuntzan, ez? Claro, nik neuk esan dut, adimen artifiziala ez dela jainkotu behar, baina iruditzen zait hori esatea badagola. Prebisio bat egin eta esan, bueno, ba, urte batzu barru hori litekena da behintzat, eta ikusten da aukera teknologikoak badaudela horretarako, ez? Hori uste dut orokorrean gizakiaren bizi kalitatean hobekuntza handia dala. Beraz, bueno, ez dugu, ez dezagun ere ikuspegi negatiboa eman, badaude hobekuntzak. Gaur hemen entzumen arazoa dituenak, akaso saioa, ez dakit, esango digute gero zer moduz portatu gean eta zer moduz gure ahotsa ondo jasotzen den hor gero hori ezagutu eta automatikoki testua sortzen du aparatu horrek. Ez dakit zer esango digun horrek, baina gutxienez, seguru, zerbait jarraitzeko modua behintzat izan dutela, eta nik esango nuke zerbait baino gehiago ere bai, eh? Eta, bueno, beste adibide bat jartzeagatik, gu momentu hontan, Europako proiektu batean murgilduta gaude, eta proiektu horren helburua da, zeinu hizkuntza itzultzea. Teknologikoki konplexua da, ze ez da bakarrik, hizkuntza teknologian edo hizketa teknologiak erabiltzea, irudia ere erabili behar da, eta gainera ez bakarrik, argazkia edo irudi estatikoa, irudi dinamikoa, eta noski hori ondo kaptatzea eta ondo itzultzea benetan oso ariketa konplexua da, Orduan nik uste dut horrek denbora beharko dula, baina momentu hontan, era hortako lanak egiten ari gara, ez? Beraz, oro har, teknologia hauek bai egia da ekarri dezaketela, aniztasun funtzionala, duten pertsonei begirako, hobekuntza nabarmen bat. Eta, bueno, nik uste dut hor dagola, ez? Gakoa, ez dadila bakarrik erabili ikuspegi, monetario edo irabazi asmoarekin, baizik eta orokorrean pertsonen kalitatea eta pertsonen bizi baldintzak hobetzeko, ez? Eta uste dut, bueno, gizarteak ere neurri batean, hor presioa egin behar dula, ikuspegi hori indartu dadin. Bai, berdintasunera bidean, edo aukera berdintasunera bidean. Noski. Eta horrekin lotuta, igual lehen aipatu gabe gelditu da European Language Equality proiektua, hori ere berdintasunera edo aukera berdintasunera begira, pentsatzen dut. Bai, bueno, aurreko interbentzioan esan dut, 2018an Europako Parlamentuak, onartu zuen, deklarazio bat, nun esaten zuen, aro digitalean, Europako hizkuntzen berdintasuna bermatu behar zala. Deklarazio horrek balio politiko handia zuen. Badakizue Europan, bueno, hor ere korrontea daudela, baina orokorrean, bueno, hori onartu zan, parlamentuan, eta hortik eratorri da, European Language Equality proiektu hori, ez? Proiektua berez da azkenean, azterketa bat, Da, proiektu horren emaitza izango dira txosten batzuk, nun batetik egingo den egoeraren diagnostiko bat, alegia ikusiko da Europako hizkuntzek ze baliabide teknologiko dituzten, eta hortarako ja lehenbiziko txostena orain dela gutxi publikatu da, eta ondorenean, nolabait proposatuko da bide orri bat, hizkuntza guztiek, tartean baliabide gutxikoek ere, izan dezaten aukera nolabait aro digital honen, tren horretara igotzeko, ez? Horretarako proposatuko da besteak beste azpiegitura teknologikoa sortzea, eta azpiegitura teknologiko horiek nolabait, eskaintza oparoa ematea hizkuntza guztiei begira, ez? Orduan, espero da, eta hori da momentu hontan behintzat Europako agintariengandik, jasotzen den mezua, hori izango dela, etorkizunerako inbertsio arlo estrategiko bat, eta bueno, neurri batean horrela, helburua da bermatzea hizkuntza guztiek izango dituztela baliabide hauek. Gaur bertan egin da Linguatekeko, workshopa, eta bueno, hor, presente zeuden. Euskaldunak, gaurko saioaren nolabait motoreak, baino tartean bazeuden aragoiera lantzen dutenak, okzitaniera lantzen dutenak, katalana lantzen dutenak, oker ez banago horiek ez da, Itziar? Bai. Bai, uste dut horiek zirela. Beraz, bueno, ari gea. Eta gure esperientzian, egia esan da tokatu zaigu, munduko hizkuntza gutxituei, azaltzea zein ibilbide egin dugun guk, ez? Egia da azkeneko 10 urteotan asko aldatu dala guk aurretik egindako ibilbidea ere, baina neurri batean hortarako gaude, gu dakiguntxo hori, besteei ere, erakusteko edo behintzat, partekatzeko besteekin ere. Bai, eta ondo iruditzen bazaizue bukatzen joango gea. Eta gustatuko litzaidake galdetzea ea, gaur hitz egindakoarekin, ea laburbiltzeko, ideiaren bat, ideia nagusiren bat esan nahi duzuen. Bai, nik esango nuke hizkuntza teknologia sozialak garatzeko egiteko urratsak ematen ari geala, eta misio hori ezin degula utzi merkatuaren esku. Oso ondo, eskerrik asko, Xabier. Zuk, aipatu nahiko zenduke ideiaren bat? Bide beretik. Nik uste, esandako adimen artifiziala, hizkuntza teknologiak, ez direla iragankorrak izango. Kontua ez da, moda bat eta pasako dena, hau, gure gizarte ereduan txertatuko da, gero eta eragin handiago izango du, eta garbi dago, euskaldunok geuretik, sortu behar ditugula tresnak. Beraz, besteak hor egongo dira, baina geuk hori herri erronka gisa hartu beharko genuke, euskaldunon, hizkuntza eskubideak eta bestelako eskubideak ere, bermatuak izan daitezen. Mila esker. Eta nik ere gogoeta bat, luzatu nahi nizueke. Alde batetik gustatu zait, Xabier Arregik nola esan duenea adimen artifiziala ez ote den, ahal guztiduna edo ezin dugula hortan pentsatu, ez da? Baina gustatuko litzaidake azpimarratzea euskarak adimen artifizialean duen tartea, presentzia handia du. Euskara esango dugu sano dagoela arlo hontan, hizkuntza teknologietan, eta ze esanik ez, aragoieraz, ari direnei edo okzitanieraz ari direnei erakusten ari bagara eta bide orri bat lantzen laguntzen ari bagara, orduan nik, hausnarketa hori, luzatu nahi nizueke, adimen artifizialean oso sano gaudela, eta euskarazko hizkuntza teknologiak, aurrera doazela, eta guk behintzat, jarraituko deula lanean, ezta? Espero dut, bai. Beraz, gure partetik, eskerrik asko hemen egoteagatik eta arratsalde hau gurekin pasatzeagatik. Gaurko solasaldiak, bosgarren solasaldi honek ixten du nolabait zikloa, aurtengo ziklo hau. Bihartik aurrera nahi baduzue eskuragarri izango dituzue Elhuyarren YouTubeko kanalean bideo guztiak. Eta eskerrik asko Usurbilgo udalari aukera emateagatik, solasaldi hauek antolatzeko, Elhuyarri, eta hori, mila esker.